Zeure burua aulkira bota eta eguneroko ikeriari jarraituz, gelako monitori ugariei miaketa egiten hasi zara. Kamerek auzoko errealitatea islatzen dizute, betiko menua. Ijitoak, beltzak, mairuak, sudakak, putak, jonkiak. Hor daude pilaturik, kale kantoi eta plazetan, lokutorio dendana izteterien aurrean. Badirudi gaur txintxo dabiltzala, eta hobet horrela, lan gutxiago zuretzat. Orduak igaro dira, goiza kontsumituz doa gora bera ondiri gabe, eta azkenik, eguerdi aldera, kameretako bat Arteta farmaziaran zokatu duzu. Erlojuari begiratu eman eta oraindik izteko apurba falta dela konturatu zara. Eutzi beharko diozu beste minutu batzuetan. Denbora ematearen, puten eremuari, gorte kaliari egin diozu azken azterketa. Betiko zerritonek, betiko klub ezin miserableagoen inguruan ematen dute denbora, asper-asper eginda. Azken aldi honetan, Espainiako hegoaldetik, Nigeriar berriak ailegatu direnetik, kompetentzia handitu eta larrujotzeak 15 eurotan ere lor daitezkela entzun duzu. Ez da harritzekoa, genero ikusita, puta nazional batzuk zure amaren adinekoa dira, beste batzuk jonki eskeletikoak. Eta exotismoa bilatuzkero, zer daukazu? Bada sudaka morfoak edo afrikar zikinak.